Pentsatu alduzu esekula zergatik den garrantzitsua jolas egitea? Jolas egiteak autoestimua eta konfiantza ematen digu. Jolastea, ongi pasatzea baita, divertitzea, ikastea eta ondorioz norbere burua maitatzea. Gainera, jolasak plazerra eman eta ase betetzen gaituenez, erronka berrietarako ausardiz eta ahalmenez hornitzen gaitu. Ia dena ikasi bailiteke jolastuz. Adibidez, ontzi batetik bestera ondarra pasaz jolasten ari den aurra, edukiera kalkulatzen ikasten ari da. Domino fitxekin partida bat jokatzen dabilena, zenbakiak lantzen ari da oharkabean. Jolasaren bidez, matematikak baino askoz gauza garrantzitsuagoak ikasten dira ordea. Norbere gorputzaren ezagutza ala kooperazioa, esaterako. Hala, lagunekin jolas egiteak, bakoitzak doain ezberdinak ditugula, ikustarazten eta elkarrekin arituta, gauza gehiago lortu ditzakegula irakasten digu. Jolasak bakoitzaren ikasteko erritmo eta interesak errespetatzen ditu gainera. Jolas batekin asko gozatu ondoren, aspertzen hasten garenean, jolas horrekin ikasi beharrekoak ikasi ditugulako da. Ondorioz, jolas ez aldatzera eta interesgune berriak topatzera eramaten gaitu zenak. Okay. Hori gutxi ez, eta jolastuz norbere emozioak ezagutzen eta adierazten ikasi daiteke. Denak frustratzen gara jolasa nahi bezain ongi ateratzen ez zaigunean. Denok sentitzen dugu sekulako poza jolasaren helburua lortzen dugunean. Ulertu duzu ezergatik den jolastea oso garrantzitsua, ez da? Ez? Tira, berdin da, utzi teoriak jolasten ahantzi duten helduei, eta segi jolasten!